bekaria moduan hasi nintzen lanean, eta gero karrera mailarako proiektua bertan burutu nun, eta azkenean gaur egun arte, hemen lehen nabilela lanean ingenieri moduan. Oso gaztetatik eskubaloian jolasten hasi nintzen, eta gaur egun arte elite mailan edo profesional mailan dihardugu Aiala taldeak eskubaloian. Emakumezkoen kirola ez dagoela bat ere ondo baloratuta, eta gure taldekideetako inork ezin duela eskubaloiataz bizi. Baina guk ez dakau beste erremediorik eta tartekatu egin behar dugu bai kirola, ikasketak eta lana. Egia esan oso gustuan nago Ulman, kirola arloan flexibilitate asko ematen baitit, adibidez oso bidai luzak egiten ari gara urten elite mailan eta flexibilitate hori dakazu, ostiralean eta baldin badezu bidai ez dira, aukera emate dizu, orduak hartzeko eta ez dizula inolako impedimenturik ipintzen. Esan beharra dago, ni zarauztarra naizela, Elgoibarren bizi naizela, Oñatin itetela lana eta Zarautzen entrenatetela eskubaloian. Orduan asko bizi naiz kotxean, ezta? Azken finean, elite maila hontan egoteak bai piztu dula Ulman hemen nire lankideen artean jakin min hori eskubaloia eta nola di joan gure liga eta azkenean hori erabatean emakumeen kirolan aldera lorpen bada. Eta telebistan atatze gea, gero eta indar gehiago emate zaio gure taldeari, eskubaloiari, emakumeari eta oso pozina alde hortatik.